Egunon lagunak! Azte azkena! Adak izu ezen bat egun dara etzean? Ba begira. Iru esku eta bi behatz gehiago. Beitu. Bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, sortzi, beratzi, amar. Amaik, amabi, amairu, amalau, amabost. Amasei eta amazazpi. Wow, egun pilo bat dira hoiek! Luz egiten ari da? Edo ez, ondo pasatzen ari zarete. Ba, begira. Nik gaur musu handi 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 bat bidali nahi diot araneri. Arane umandi eskolako laurte koneska bat da, eta aurreko gunean ba pizkatza bat tristegon nintzen. Azpertzen nintzelako, egunero gauza berdinak, baina bueno, gero hasi nintzen ere ondo pasatzen. Eta araneren gurasoak bidali zidaten mezu bat esanez egunero ikusten dituztela ipuinak. Eta ba, pospozik jarri nintzen. Asi arane. Ma, eskerrik asko ipuintzoak ikusteagatik, bai. Gero igual gure eskolara etorri beharko zara bizitan, bai, eta ipuntza bat kontatuko dugu. Bueno, lagunak, ba, begira gaur, ekarri dizuet, ipuin hau, behitu. Edo nori gertatu alzaio. Zagutzen duzu, eh? Bada, super, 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 super polita. Amatxok eta ere ondo ondo entzun behar dute ipuina, eh? Beraien ere bada. Bueno, lagunak, prestatuko gara? Benga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ondo ireki, eki? Bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta shh, izilik gaude. Bale ba, dagoaz, ba, maia izil izilik dago, aber horrela mantentzen den, zer hemen nire ondoan, behitu edo nori gertatu alzai. Ui, begira. Hori da, balzo txikia. Balzo dauka izena. Bai. Balzo eskolatik irten da. Eta amatxorekin erosketak egitera joan da. Eta adenda batera joan dira. Baina denda horretan amak esan dio ezin duela zer ukitu eta balzo aspertu egiten da. Ze ez dago, ez da ulki bat, bera, eserial zeria ali izateko. Amatxo dago erosketak egiten, soinekoak begiratzen, beroki politak, baino balzo azpertzen hasi da. Eta orduan, izan du, badakit, jolastuko dut, asko zizare bat izatera. Eta orduan, lurretik arrastaka hasi da. Baina orduan konturatu da mm, zetasko zizareak tximeletak bihurtzen direla. Eta pasada estante baten ondoan eta estante horretan behitu zenbat gauza ikusi dituen. Tximeleta bat, korroan jolasten zeuden paiaso batzuk, lasito bat zeukan zirena bat, eta muzutsu erraldoi bat ematen ari ziren bikote bat. Eta orduan pentsatu du, banik ere eta bat izan nahi dut. Eta orduan, etxe egin du, eta barruan gorde gordeta geratu da. Gogoratzen duzu ebeldartziki jatuna? Ba, balzo, berdin-berdin egin du. Eta izkutatu egin da, baino ezin zuen asko aguantatu. Eta gainera, Ama, deika hasi da. Balzo, non zaude? Eta orduan balzok pentsatu du. Sorpresa bat emango dio tamatzori, eta tximeleta bat bezala egan egiten, beraren gana urbilduko naiz. Baina, atera denean egan egiten, PUN! Estantearen kontra kolpe bat hartu du buruan, eta txibinoari kokoa erori zaio, eta zirenari lasoa erori zaio. Begira, dana lurrean botata, paiasoak ez da bizkorroa egiten, Moi, bai. eta tximeleta ere gizonen burutik erori eginda, Beitu, hola, dana lurrean erori da. Eta gainera badakizu ezer, txekulako kolpe hartu du buruan eta txitxoi erraldoi bat atera zaio. Amatxok eta dendariak ikusi dutenean, piloa eta zerretu dira eta bronka bota diote. Balzo, zer egin duzu, esan dio amatxok. Ai, amatxo, barkatu, Neska, dana ordain beharko duzu. Esan dio dendariak amatxori osoa zerre. Bai, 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 esan dio amatxok. Eta zurekin balzo, etxean hitz egingo dut. Balzo triste geratu da, baina txitxoia atera zaio buruan. Eta min ematen dio, baina amatxo ez da bere txitxoia askonturatu. Etzera heldu direnean, amatxok berriz ere bronka bota dio. Balzo oso gaizki portatu zara gaur dendan, ezin dira gauza kukitu. Baina, amatxo, benetan ez dute ez eraukitu. Hori gezurrutza da esan dio amatxok, ez da gezurra. Ez da gezurra, ze balzo, buruarekin, pa, kolpe hartu zuen eta horregatik erori zendana, baina berak ez zuen ez erukitu. Nahi ama, txitsoia gero tan diago dago. gaua heldu denean. Balzo, oso nekatuta sentitu da, eta gainera mina dauka buruan txitsoia dela eta, eta bere logelara joan da. Ama bere logelara joan da, eta ja ez dago azerre. bezarka da bat eman dio, baino txitsoian musu bat ematea astu egin zaio. Gero, aitatxo etorri da, eta bezarka da herraldoi bat eman dio, baino Aitatxo ere ez da konturatu bere txitsoiasz. Eta gero digo dago txitxoia, eh? Orduan! Saraata baten balzo. balzo. Pon! izan da hori. Amatxori, pitxerra hori zaio lurrera, eta purtu egin zaio. Baino aitak ez dio broka bota. esan dio! Egon zaitez, lasai, nahi gabe izan da, ez da zer gertatzen. Balzo pizka triste sentitu da, berari bronka bota diote, eta bere errua ere ez da izan, nahi gabe gertatu da, baino denek bota diote bronka. Orduan balzo logeratu da, eta badakizue zerekin egin duen amitz. Ala! Dendako laguntza guztiak bera bizitatzera iban dira. Beitu, paiasoak, sirena, kokoa zeukan tximinoa, eta danak bere logelara sartu dira. Eta banan banan, beraren agerturatu dira. Balzo, egon lasai, esan dio tximinoak. Kokoa oso gozo zegoen, baina edan hori gertatu alzaio. Eta paiazoak esan diote. Balzo, egon zaitez lasai. oso gustora geunden korroan jolasten, baina edan hori gertatu alzaio. Bikotea ere, beraren gana urbildu da, eta balzori esan diote. Balzo, musua, Mua. oso gozoa zegoen, baina egon zaitez lasai. Edo nori gertatu alzaio. Eta orduan, izotz bila joan dira. Badakizu ezertarako. Benetan garrantzitsua, zen. Txitxoiari arreta emateko. Zen txitsoia txitxoia. Eta ala bada, edo ez bada? zardadilla kalabazan eta atera dadilla zuen etxeetan. Zuei noiz bait gertatu zaizu ezta, Kauzak erortzea edo askotan bankuetatik igotzen zarete eta batean katapun erortzen zarete. Eta gu batzutan bazerretzen gara eta botatzen dizuegu bronka. Egia da bronka botatzen dizuegula, ba, pentsatzen dugulako mina hartu duzuela eta urduri jartzen gara. Baina ulertu behar da batzutan gauzak apurtu egiten ditugula nahi gabe. Beste batzuutan ez, beste batzuutan kontuzibili behar gara. Baino, esan behar diozuea amatxo taitatzori. atxoeri, igual ez direla horren bestea zerretu behar bai nahi gabe egiten ditugula gauzak. Bueno lagunak! Bihar osteguna daia, ja. bai, aurrera doa asteaz, karaskar eta zuek, super, super ondo egiten ari zarete, bai, eta zarete. Eta bueltatzen garenean eskolara, zer egingo dugu? Bezarkada erraldoi bat ematea, bale? Bueno, txikiz, mm, oso ondo pasaguna eta bihar ere, elkarrekin egongo gara ipuintxoa kontatzen, bale? Agur lagunak!